Lagunok, ongi etorritxe horienera, hemen hasten da beste aste bat, eta badakizue, Euskalduna zerbait esaten badu, bete egiten du, larun batean zanbrazak izan ziren, eta Patrizia Biteli... Eskerrik asko, igertzen dut ja estarri xaueto, hau eukindak gero, beratzi egunetara herrin bida. Ez dakit ordurak noiz izaten dan efektibua, oin ja ziko zen nabaritzen, ero... Ez dutzen mauzu topera, baina oso asko holan gorritu iko zara, eta ja... Ez darriko mina ez dut aukiko. Danak jungo. Igual arnazabe, baina, bueno. Bueno, juningo. Bueno, gaur astelena, bakizu astelenetan, astelen veganoa, gero, kasu honetan nik barazki jalea ingo dut nire errezeta, vegano ez da izango, ze arrautza, gurina eta gazta erabiliko dut, eta ingo ditut horrelako... Bueno, zuke brise orea intzen duen, ero orea euskorra lehenko astean, nik ere berdina ingo dut, baina gazi aldera gaurkoan, eta ingo dugula horako zia zerba eta arrautza horako tartaleta batzuk, ero oinarri batzuk. Orduan horrekin hasiko gara, zu bigarren errezetea izango zu. Noski baiet. Hau, ura geroko behar nuen, orduan, dagoeneko, bero dagoenez utziko dut hemen, eta Patri, kontatuko dizut, gaurko lehen errezeta, nola ingo dut. Konta diazua. Orea euskora egiteko irina eta gurina robotean jarri eta nazten jarri. Jarraian, arrautza gorringoa bota eta bukatu esnearekin. Behin, dena batu zaigunean, 12 ordu oskailura eta gero luzatu eta honekin tartalea eta oinarri batzuk forratu eta 15 minutuz labean errekoitu 180 gradutara. Zia zerbak gurinarekin eta olio pixkatekin erregozi, jarraian esne gaina gazta eta limoia azala bota eta hori gorde ingo dugu geroko. Arrautza galdarrestatu eta gorde. Gero, bexamel bat ingo dugu, tartaleta montatzeko garaian, oinarrian zia zerba hobe jarriko du, arrautza galdarrestatu bat gainean, gero bexamelakin estali, gazta pixka bat, eta labean gainerre ondoren, zerbitzatu eta gozatu. Ze ona. Hau, benetan ona dau. Egia da, tartaletanik nahi nuen holan borobilak, olakoak, jatetxetan izaten genitun batzu txikiak, hola metaleskoak, eta hauek aurkitu bitut. Nik uste razio moduan batekoak, egon naiz pentsatzen, ikusiko da, arrautza bat, bi, sartu, segun. Baina orduan, oinarri izango da, hori. Hori hauskorrak, gero, zea zerbak erabango ditu, espinaka hon bat, gero arrautza, bexamela, Patri nik uste, Batekin nahiko igual izango da. Batekin nahiko izango da. Jogo gara ikusten. Bueno, Patrik egin zuen berzioa, orea euskorra eskuekin nola egin. Zigor, adimatetik aurrera eskuak zikintzia eta emategu pixkat olan, nagia. Nagia eta egisa da, olako robot bat eta aukitzen bozue, horrekin oreak eta itxeko. Askoso beto. Pasaba da. Eta bi gauzain aldituzu hautzi egiten, gaz pixka bat, azukerrerik gaurko kasuan ez. Eta bien bitartean, ni jongo naiz hemen, zia zerbak erregosten. Orduan, hau martxan, eta esan dakoa. Ingo duna da, gero, behin, hartu denean, olako, are umel moduko itxura hartuko du, arrautza gorringo goteko dio bakarrik, eta gero esnea, eta listo. Oso ondo. Tartaletak berez, forma ideitxotzago, ez? Osa, ez da tartaleta bat olan postria, frantziako postre tipikoa ingo dugunik, baizik eta tartaleta oinarri moduan hartuz, hortik abiatutako plater gazi bat, ingo, ez? Tartaletak berez, dator tarta hitzetik, dala, frantzesez, tartatik, da txikigarria da tartalet, beraz da tarta txikia, eta oinarrixan, ostorea, bizkotxua, edo orea euskorra daukon zehose, eta gero gainean, fruta batzuk fruta eta taulako krema bat, beste batzuk esne gaina, beste batzuk gerezixak, betegarri desberdinekin itxendan gauza bat. Eta kasunetan ingo gainera, gazixa. Gazia bez bada, horrek, adibidez, kixa tartaleta bada. Eta izan leike gazixa, edo gozoa. Ni nahi nituena da kixen, kix haue baina dienak raziokoak olan, ez da inoiz iparraldera, ero frantziatik ero ibili mazanetan go arategia zamanan, okindegietan, gozotegietan da izaten dituzte raziokoak olan txikitxoiek. Asmoa horrelako zerbaitetan egitea izango zen hau, baina, esan dakoa, horrelakoak aurkitzea nahiko erreza izaten da, jute mazate honek lehenko dana euro batera dendetara, ero gaur egun asiatikoak. Dana euro batera oso modernoa, todo a 100. Todo a 100, hori da, gare batean todo a 100. Holakoetan aurkitzen dira. Gurina eta olio pixka bat,
Eta hemen, bueno, 400 gramo ziazerba, Barruan, espinaka, barruan. bai, lasai. Gero, geratuko direla hori, esertan. Utziko ditu hemen erregozten, zua jetxi, eta gero, hau jungo da onduta esandakoa. Parmako gazta pixkatekin, esnegain xorrota batekin, eta limoiaren azala. Garbitu indut ondo limoia, eta limoia azala botako diut, eta horako ikutu berezi bat. Eta hau izango da, bueno, bat tartaleta hauen gainean jungoan oinarria eta ero arrautza gainean. Orduan, hau, nazten. Ze ona. Ba, berez tartaletak asmatu ziren antzinako Egipton, bertako biztanliek itxen zabien hori bat tartaleta hartu oinarri bezala, eta itxen zabien aragixan eta arrainan ondarrak, Bai? hor jarri, bildu, eta hori itxen zabien jan. Ah, Eta gero fruta erabiltzeana tartaletetan, etorri zan 16. mendian, bai? ze Inglaterrako Isabel lehenak, Isabel, bai. Isabelek. Bai, Isabel. bueno, Isabelak asmatu ez, baina bera zan oso salia gerezixena, eta inzotzien olako tarta bat, oinarrixan zaukala gore euskorra, eta gero gerezi batzuk. Bai. Baina, espezifikoki jarten dau. Ezurrik gabeko gereziekin. Imaginatzen dut, ezurrakin etzila izango gero, imagina huelan Bai, saltzen bai. zula sati bat agora da. Eta horre jaten hiltzea zan hori, tartaleta itxua. Hori da, logika badauka. Paietara pasatu. Honi behin, eskatu nahi pizza bat, Bai. getxoko, pizzerixa baten. Eta zezua, olibak ezurrekin? Olibak ezurrakin. Eta ere unaren olako, ostras! Bai, hori suertatu jat, niri. Kasu honetan ez da izango, ze, espinakak. Hemen dana mokaduan Hau da, izango, itxua, bai. garbia. Gurina hartu du, arrautza gorringo hartu du, eta orain, esnea. Pixka nahaztuko du, eta ja hartzen duenean, hor, egia esan, hau beti izaten da, hori euskorrak esaten dute, gehiegi ezin dirala landuz, ez dugu nahi glutena elastiko egia bihurtzea, orduan aldan eta gutxien. Ja ikusten dugunean, hartzen duela dana, pixkat hemen landuko dugu, filmarekin bildu, eta esan dago, oskailuan, gutxienez, 2 ordu bete gutxienez, baina 12 ordu, egun batetik bestera, esaten genduena lehenko hastean. Egun batetik bestera usten baduzue, hobeto. Honi, beste, vuelta fuerte pare bat. Eta listo. Eta eskuak garbi gainera. Eta oin bai, hemen, eta eskuak garbi, ingurua garbi, eta ero oin momentu baten hemen pixka landuko du, baina ezer gutxi, Hau, ona. Eta zuk berez, zigor, nahixa ditzuzu normalian tartaleta gasixak, gozuak... Denak maite. Danak. Gazi gozoak ere bai. Egisa da ez dauko gola holan oitxurianik gazixa danian, geixa honaz igual empanada batena, edo holan igual filo oreakin eitxeko betegarri bat, baina hemen kulturalki ez daukagu horren besteko iturain. Ez da? Bai, koso aldera eta holan bai, Frantzian gehiago da lolako. Frantzian pila bat. Baina guk ez daukagu horrelakorik horren besterako. Ez kara, oin. Filmanik, minutzi hor, banekin etuk ematen dutxuk dela. Bale, hau bildu, gero bakizue, telebistako magiarekin. Hemen daukagula, 12 ordu oskaioen ondako, 12 ordu ez, gehiago esango nuke. 15 badero gutxienez badauzka horrek, oskaioan. Eta hori erabiliko du, baina hemen badukat etxera eramateko. Gero esan dakoa, Juan Sebastian ingauen moduan, gogor dau, baina, Ez. Lana, holan, indarra garatzeko. Naita ordutxo bat, ordutxo aldena batara dut, eta ongo da... Lantzeko modu. Hemendik asmoa da horrelako bi oinarriero betetzea. Orduan, irin pixka bat, arrabola hor daukat, eta labea 180 gradutara lehen jarri dudala. Orduan, hemen pixka landuko dut, hemendik 2 atarako ditut, eta holan, gero, nahi zibili behar, bestela hemen lehenko honean egin dituen olakoak, eta inuen lehenko lusatu bat montatu, gero horko sobrekin berriro lusatu, eta bestea montatu ordan, errexagoa da. Oso, no? Erriti moztu. Eta sukaldaritzan, euskagu ore desberdinak, ore pila bat existitzen dira, eta, errepasatuko ditugu, ze desberdinak dira lodieran arabera, testuran arabera, errepasoko ditugu. Venga, bota bat. Zigor dauz elkatuta. Ore euskorra, zigorrek gaur ingo dauena, nik Juan Sanaztian bebai, zehose antzerakoa egin nauen, eta azkenian, ore euskorra deitzen da, ze ez dauka malgutasun handirik. Hau da, osagai guztixak, normalian irina, gurina
ura beti egoten die, batzuk gorringua eta esnia botatzea utzie, baina bueno, horrek bakarrik Bai, likido bat, hor nik esnea da bilu kasu honetan. Esetzeko, esetasuna emoteko, eta hori itxen da bakarrik nahasi, osaiak nahasi, eta ordu batera erabile leike. Horre di, ore euskorrak, eta ore euskorretan, hori brisa, sabre, edo frola. Frola izango zen, zuken jozun moruan, baina limoiakin. Bitxo, frola ino nintzun sekula. Bai, nik bezala, eta sablea izango zen bardina, baina, azukriakin, eta... Basta sable, bai. Hori da. Eta, desberdina, baina, oinarri izan, danak izango ziren, ore euskor batetik hasitxa, edo ore euskor batetik, oinarrituta. Gero gongo ziren, hartzitutako oreak. Hau da, ore horrei normalian legamisa sartu bijako, eta izaten die, tamainan eta bikoizteko, bai. Horretarako ogixa, focaccia, pizzak, erregeopila, hola nopiltxo desberdinak eta badauz. Gero, dauz, irabiatutako oreak. Hau da, niri gustatzen jaten postreak. Dana nahasi, labera sartu da. Horrek izango ziren bizkotxuak edo tartak. Hau da, ore bat irabiatu eta kosinatu, zuzenian. Eta gero gongo ziren, nietako saienak dienak, lantzeko, kruasan kurtxo baten egin nauen, eta ostorea edo ostoretik oinarrituta dauzen postreak. Horrek lantzeko... Ostoreak lan handia dukanik, behin baino gehiago aipatu dut hemen. Uste dut, osteleritza eskolatik atara ginenetik, ez dakit ostorea egin izan dudan berriro inoiz ostorea. Segia da, hor, ostoreak, hor dauzka, gehien bat, zailtasuna dauka, eman behar zaizkion, lehenko iten da ore bat, lantzen da irina eta urarekin, gero horri behin gurina sartu behar zaio, gero oskailuan sartzen jolasten ibile behar da, ostu berot, atera, landu, gero ematen zaizkion buelta guztiak, ez? Azten ostorean geratzeko geruza horiek iten direna, hainbat eta hainbat tolestaldi ematen zaizkio, ezberdina doblea eta simple, lehenko doblean, luzatu, gero simplea, eta horrek di azkenean geruzak gurina geratzen da, irinen bitartean da, horrek irakin egiten du, eta horrek di egiten dituela geruza horiek sortarazi. Eta gero kroasanana izango zen ostore bat, baina hartzitua, gehi legamia. Eta hori da, hori zailagoa. Seguk hemen, ini izan ditu kroasanak ostorearekin, baina berez hori ez da kroasan ore autentikoa. Hori da. Ni egon nintzen, Parixen egon nintzen nian, egin nauen olako kroasan kurtso bat, sukaldaritza ikastaro bat. Eta, ikasi nauen, 4-5 ordutan eitzen, eta zuk esango zu. Jota, errepikatu dozu errezeta hori? Inoiz. Ze emon zauen lanakin, oso egia, eta eta beti izaten duguna. Gaur egun, gozotegie eta aukera dago, ostorea erosteko, aukera dago supermerkatuetan, dendetan, toki guztietan ostorea kalidadeko daukagu, gaina prezioz oso ondo ateratzen dela. Eta ez ostorea bakarrik, adibidez, soiez, hori, nik Bilbo gehiago ezagutza duten ez, baina soiez olako okindegi on batera. Eta nitzen dauen kruasanak. Zuk ez tozu etxien holan, inoiz egingo. Hori da, erregopila bezala. Erregopila, hemen txai ikusten badaun ere izebaia nirek, igual nirekin azarratuko da. Baina esan zaben, nik egingot, etxien egingot nik erregopila. Eta inzauen, denbora eronsotzan, osan hor, bi egunetan, hartzidura desberdinak. Horri inbar duzuna berez da, nik, aurten gabonetan indut, baina ez dakizu, aspertutan egon eta zer eta esan nuen, erregeopil bat egon esan nuen, letxi nola otu zaitago egitea. Karo, ama horea inbar duzuna, ama horea bezperan egin, gero hartu hartzit jarri, horea egin, gero hori ez dakiz zenbat ordu utzi, gero berriro, lusatu, gero ez dakiz zenbat ordu. Gaina, nahi da, baiu zenbat baba sartu nizkion, 18 baba. Danian sartu nion, dana baba ekin da. Esan nuen familia, tokatzen zaio nahi ordainu ikan du, Denei tokatu zitzaien, tokatzen zaio nahi, 20 euro bizuma. Gaina zien fabeak, honeke, olako baba hundi bat zuen, olako Asturiesetek egarritako, esanen. Hala, ikusiko zuen. Haitxu, nire izabakin zauen, denbora pila bat eraman zauen, eta gero, Saporioan ez zauen bape hona. Danok egon ginen ados. Hor piba jarri, mesedez, piba jarri zei hori zegoen, oso ona zegoen, ez? Ez zagoen ona. Gauza dien moduan. Desberdina zegoen. Desberdina, bai. Gaina esan dutzen, ez totzazu azukerrik bota... Gainean, ero gero. Esne gainai. Gero zoian esne gainai zueteta, eta... bota inbizan edo, eta nik ez da baina.
Ez hau inomesek jan, orduan, naiz eta denbora eruen, igual gero ez da bainona. Orduan, askotan da... Eta orduan da, askotan, hobia da, ze erostia, ze profesionalek beti ondo itxen daue. Eta ja, esperimentua beste egun baterako guztia. Baina, izan zan adiber... Baterezu, galdaritza programa batean gaude. Hori ezin dugu esan, etxean egin zazue. Naiz eta txarra jan, eta zue familikoak militantziagatik jan. Bai, baina ez igual egun berezixetan. Hau da, zu nahi badozu errego pilo batein, inzaike holako probatxo bat abenduan, ia zelan ataratzen gatzun, beste bat abendu bukaeran, da ja, erregegunian, ondo itxen dozunean, ez? Hori da, esperimentuak azken momentuan ez, bale, hori ondo du. Jun entrenatzen urtean zehar, mesedez. Baina eizue. Eta ondo egon zan, ze horrek bai, Janirek, sartu zotzan amabi baba ez, baina sartu zitxun olako plastikotxo txikitxo bat, eta bakoitza egon plastikotxo txikitxoan barruan paper bat. Eta orduan bakoitza egon proba bat. Bat egon bizan, ez dakit, batekin bizaben mimika bat, ez dakit zerekin. Beste batei tokatzen jakon, dana fregatzia. Beste batekin bizaben, ez dakit noren imitazioa, maiko norbaiten imitazioa, eta beste batek asmatu inbizaben norena zan. Da hola, ez dakit, oso divertigarri izan zan. Así que, horregatxi bakarrik, merezi izan zauen. Bai. Gauzatxo bat, nire hore honek, errezeta honetan, pixkat altzatu egiten da. Eta ez duan ez nahi altzatzea, bi aukera dauzkau. Sardezka batekin zulatu, ero aluminio papera jarri, garbantzu batzuk, ero babarru batzuk hor, pixua jarri alegia, eta lehenengo pixuarekin iten baduzuen, lehenengo 10 minutu 180 gradutara pixuarekin, kendu hori, eta beste 5 minutu korritzeko pixkat. Baina, holan, zulotxoekin nahikua. 15 minutu 180 gradutara labera. Eta horrek, normalian, txitxiriuak eta jartze ditugunean, tartaleten oinarri bezala, ez altxatzeko, horrek izaten die, gero, ezin dozuenak erabili gixatu bat etxeko. Horrek erabili berdi gero beti tartaletak egiteko. Jatetxetan izaten genituen beti batzuk, hortako bakarrik espreski. Hori aldozue, etxien pote bat auki, jarri, tartalako txitxirioak, eta horretarako bakarrik erabili. Eta beba izaltze dituzte olako metalesko pixutsuak, berezisa edienak, horretarako. Baina txitxirioak merkia die eta etxo. Nik ez dute, gu beti jatetxetan da beti hori, normalen txitxirioak izaten die, erabili izan ditu. Eta horrek, hori. Bueno, listo. Gure ziar zerbak egin da esne gaina esan dakoa. Pixka botako diot, gorputza emateko, den esti botako. Gero, limoi erdiren azala birrinduta, eta baita parmesano gazta pare bakoiara kada gutxi gora behera. Orduan, hau izango da, oinarrian jungo dena. 2 buelta, gatza eta piper beltza, eta gordeko dut, geroko. Bueno, gero, horien zailkapen bat, jogu, testuran arabera, ez? Eta beste bat izango zen, beste zailkapen bat, izango zen lodieraren arabera. Ze hor badauz, horrek horiak oso finak diena, filo orea, ez edo brik orea, horrek bardina diena, gostoria fintzat sartu laike, eta gero die, horiak lodiak diena. Jogu brisa, sablea, frola, txuz, orea bebai, hor barruan egongo zan, pizzana eta bueno, ez dakit. Zuk horiak presatzeko basara edo gehiago zara erostekoa, etxean itxitxuzu? Ez ditut asko erabiltzen, baina pizzak, etxean guk egiten ditugu. Ostorea izan ezik, beste dana egin etxean erabili izan dudana, nik egiten dute egia esan. Azkenean, badaukat onlako robot bat, hemen daukaguna moduko gailua badaukat, eta erosi nuen ez, erabilpena ematen diot. Erabilin biozu. Erabilin bada, eta horrek itxitut, eta esatizut, gehien iten dana etxean pizza da, bi asterik behin ero gutxinez pizza etxean iten dugu, gustatzen zaio mei, eta guk iten dugu. Eta gaina, behitu, uste dut, ez da hit, aztontan edo atorren astean, Patri, uste dut, la pizza nazioarteko eguna. Bada. Bada, ez? Otsaiak beratzean. Otsaiak beratzean, ez? Bai. Azkenengo esperimentua pizzena, ingo bitugu bi pizza. Zu pizza eta ni pizza. Ni baki gaina badaukot prestatuta. Vale, nik ingo... Pizza bat oso berezia. Ni berezia, nik ingo dut, ertitik, iskinetatik gaztarekin doana, beteta, lusatzen zula da. Bueno, hori, spoilerria. Nik ingo pizza fregitua. Hala, hori nik ez dut ezautzen. Ikusiko zuen. Listo, betegarria, Patri, badago. Orain, arrautzak aldarreztatu, horretarako lehen hemen berotu dudan esnea,
Ura. Ura. Hori da. Esnea da gero bexamela ditu. Ura jarriko dut hemen berotzen, da hemen arrotzak aldarreztatu ingo dugu. Eta gero bexamel bat ingo dugu. Eta orduan esan dakoa, tartaletan oinarri dauenean, hau azpian, gero arrotzak aldarreztatua gainean, bexamela gazta eta labera berriro. Ze ona. Norek esango dago errezta barazki jaliak sosuak diela. Gaurkoa zelako mundua. Nik uste dut gure Alexander Txok ere jango duela. Bueno. Gehiago, zer ingo dio, gaixuak. Bizitza honetan esaten dugu, sufritzera etorri data. Vale, hemen esnea berotzen jarriko du gero bexamela egiteko. Bai. Eta? Oso ondo. Bagoaz, pixanaka martxa. Eta, bueno, hemen txorienetik beti nahi dugu bultzatzea, zuek kosinatzen jartzia, lehen erregopiekin egon garena berbaitzen, bueno, broma, guri gustatzen gartu, zuek esperimentatzea, etxen bebai probak eitxia, esperimentatzea, ze naiz eta erdipurdiko emaitza izen, merezi dagoena da prozesua, ez? Lehengo momentuan ez jatzu dana ondo atarako, baina ja, errezetia itxen dozunean 3-4 aldiz, horrek dauka beste gauza bat. Jendiak ero esaten dugu, jendiak eros eta gutxi hau kosinatzen dagoela, edo kosinatzen dagoela, bueno, janein bidagoelako, edo... Bai, amales bai. Bizitzeko. Bai. Baina, zelako gutxi jartzen dugu nolan, bai, zelako balore gutxi emate dutzagun, janarixa, prestatzea eta ondo pasatzea bitartien. Ze normalian zuk esaten botzazu bate igual, bueno, badilista batzuk prestatu astelenian esango zu, zelako aspergarrixa, baina jartzen botzazu hor txokuan lagunekin, hamburguesatxo bat eitzen edo, ez dakite, mastiakin, holan, ero kontu kontari egotea bakarregaen berdin da. Eta eskotan ez duguna ez, gabonetan, familixan artian hor, da zu kosinatzen, eta momentu horrek berezisa die danondako. Naiz eta zuri normalian kosinatzia ez erakarri hainbeste, momentu horrek ziur gustatzen gatzela, ez? Eta orduan egin biozu, saiatu, egunerokotasunean ondo pasatzen kosinatzen dozun bitartean. Mesedez. Hau da, ez dakik gauza prexak proba, hau errez da berrixak hemen txorienen baguk inspirazio pila bat ematen dutzu egunero, eta horrek egin gotzu bai, bueno, ez dakit, bisitasuna emotia, ez, lan martitzen tonto batei. Bai, eta animatu, eta esperimentatu. Gaina, eske, sukaldiak hori bepa dauka, ez? Esperimentatu gauza berriekin, animatu zaitezte. Hor badauka, ez, haber zer atarako etedan hemendik, eta ez da zer da. Eta hori, nik hemen baino, eta zateu, normal erosketan nik ditut. Batzutan, bikotea juten da, eta berak egiten ditu, eta hori netzako da, abentura bat. Ze, gu beti normalen erosketa egitea juten garen, beti berdina ero, antzeko ero, gauza, berai ikusten du ez da izer dezadu, honen kapritxoa dukat, eta gartzen dira, eta honek izerringo honik. Orduan hor, ni imaginazioa lantzea, tokatzea, eta, ematen du jokua, orduan, atara behar gara gure, nola da, konfort igunetik, ero... Hori da, konfort zonatek. Hori da, hortik atara behar gara, eta animatu xia da, nire. Bai. Zagin, izaiatzen az, kosinatzen duten beti ondo pasatzen. Bai, irratia jarrita, ondo goten da, bakarri baso bete. Entzun, irratia, musika, lana, eske sukaldea da, ez dakit. Gaur egun, etxeetan sukaldeak hori nabaritzen da, gero eta txikiagoa dira, egia da, tamales hortara goaz, ez dakit, hemendi 50 askotan pentsatzen, hemendi 50 urte barru nola izango dan, ez? Bueno, ontsa geroz eta gehiago beba ikusten dien, niri hori pila gustatzen gatela, bitxu, nire etxe berrixak hori iztauka. Zer ez sukaldia eta sala batera. Ja, baina hori... Niri hori pila gustatzen gat, bakitu zain dako da, pila gustatzen gaze, horrek itxen dau bai, ez dakit, girua eta onagoa izatea, zezu, kosinatzen zauzen bitartean, bestia dau, aurkiolan altuetan, zurekin berbaitzen, bestia dau, salan da, horrek itxen dau, elkarbizitza bat, niretako, superpolitxa. Ja, usainez aparte, eta, praktikotasuna alde batera utzita, zenik hori, nik beti izan dut, banatuta, nire etxe sarrian bebai banatuta naukan, eta askotan izaten nahen, bitxonek, azulejuek, kosinakuek, daukot, gantzez beteta, edo zikin, zela ez da egongo, holan, elkarrekin dauen, sukaldia da sala, elkarrekin daukan, jendian sofa. Baina, Patri, sofan siestara botatzera soa zenean. Eta asalore usaian izatea sofana apoiatzen zen, hori goza, horrek, beste amets batzuk ekartzen dizkizu. Gaur egun dauzen kanpaiekin eta teknologiaekin hori ziur ez dala... Bai, orduan, kanpai ona, pakuzea atatzen da, nahi eta nahi ez. Kia? Ez, Sarata. Sarata. Saratakin telebista ez da ondo entzuten.
Orduan telebista altu jarri bara, claro. Ikusten dugu hemen zauzelazu kontrakua sukaldia eta sala batera. Era. Bai? Bai, ez dakit, nik etxean asko kozinatzen dut. Guk etxean diskusio hori esan genduen. Bikotea nahi zuen sukaldia eta hori bat esan. Bale, oso ondo. Maialen, nik asko kozinatzen dut. Gero usaiak eta ez dakitzen, bueno, kanpaia jarriko dugu oso ona. Bale, eta esan genion sukaldia esatzen zen. Kanpai hon batek zarata ataratzen du, ez txokora juten ganean, hango txoko batzutan, kanpaiak, ni holan heldu inbehar izaten nahi, zegorak eramaten daute. Pixat esageratuta. Baina horrek esateu, Maialenek juten da txoko, zelako zarata atatzen duen, ez? Bueno, hori etxean nahi duzu. Orduan, hau da, eta ez dutenak esertako balio, ez dakite hor norbait saltzailea dan. Hemen haizea xurgatzen dutenak hemen iskinetako estraktore horiek. Lurruna norantza doa, gorantza. Nola xurgatuko du horra? Hagu zein darra behar duen horra. Honena txorieneko kanpaia. Hori da. Naturala. Naturala. Arrautza galdarrezatuta, urrotzetara zeituan. Plap. Osondo. Eta hemen, bueno, ite joan, reinados hemen gainean karaskatu, baina pixkate, bueno, altura gutxegotik egiteko, hemen nahi naiz. 3-4 minutu, gehiago bestio emango, kontutan izan da, gero honek labean pixka denbora ongo du eta nahi duela aukeran gorringoa gordinik ateratzea. Orduan, hor urrotzetara, esnea bero, eta hemen ja, bueno, bexamela egiten jungo naiz. Hau esnea bitu kanporatarako du. Zenba gauza batera egiten nahi naizen, gaur tope. Gurina... Saltzeitxu uste batzuk, eta zuk esan duzu, sukaldiak geroz eta txikixabak, beste batzuk geroz eta hundixabak, eta gaur egun saltzeitxu uste honek bitruak eta indusinuak eta horrek izaten dira luzia daukela 6 zu, eta 5 eta norbaitxik erabiliko ditu 6 batera. Alesek eta itorrak. Asko gehiago ez dut erabiliko. Gai dut esan, kozinatu iten dutelako hauek. Nik egia esan, irukin batzutan eskasi biltzen naz. Batzutan eskasi. Ibiltzen naiz horti burrukan. Bai beharko nuke induzio bat pixkat nik neuk, handia. Eta nik neuk zua nahi nuen etxean, baina ez ziaten utzen. Nik bai, nik ja, eske sukaldia justo erosina benean inja zauen. Baina nik zua behitxu hori bai botakotela falta, nire etxe sarrian zua naukan. Zua ezagutu dena kozinatzeko, ez du besterik nahi. Ni txokora juten nahi zenik, gozatu egiten dut. Betiko zua, alengo pilotoarekin burrukatu beharra piztuteko pilotoa, eta gero horrek beste mundua zen. Baina patata tortilla egiteko da, zuak hemen iskinetatik hobeto joten du. Bestea indukzioak azpiti bakarrik jotzen du, ez da berdina. Eta egia da, indukzioa garbiagoa dela, eta oso erosoa da, indarra zeituan ematen du. Baina, bueno, ez da egitortan... Ni zuzalde jarraitzen dut izaten. Ni bai. Beraz, zua eta kozina, atiakin, salatik hori da txorieneko gomendioa. Ate handi ba, egia da, daukagula oso ate zabala, eta muitzen dione, eta kristaleskoa. Orduan, bueno, era batera ero, izkutuan ezin dute sukaldean ezerrei, zetan ikusten dute, sekreturik ez daukat. Orduan, nire, bueno, Ondo egoten da hori, nire jatetxiak eta daukienian olan sukaldia holan zabalik edo esaten den bezala, niri hori pila gustatzen gase. Ikusten duzu garbixa biela eta igual exigentzia aldetik eurenako sukaldiendako lana da, Bai, lan pila bada. Bai, sukaldiendako. Bueno, betu, bexamela egin da, arrautzak aldarrestatuta. Horri 3 minutu falta zaizkio. Itxengo du gure tartaletak egin da egon arte, hauek atera, lehortu ingo ditugu, eta behin, dena daukagunean hemen prest, ingo duna muntatu eta labera gainerretzen baka. Bueno, dagoeneko batzu montatu ditugu, oso erreza da. Behin, dana egin da daukagunean, ja hemen kustuzue oinarri egin da dauenean, bexamela egin daukagu, betegarria, azpian jarri. Benetan, ni behin indut bakarrik, eta mundial arrakasta izan zuen. Oinarrian jarri, hemen, arrautza galdarrestatua, eta ero, bexamel, pizkatekin estali eta gazta. Eta daukagu labea jarrita hori. Dena egin da dago, bakarrik nahi duguna gainerretzea. 250 gradu eta grilla, gaineko indarra erotupera jarrita. Lehen esan dugu,
ez dakigu, arrautz bat jarri edo bi arrautzekin ja izango zen Biki, esan dizu, batekin nik uste dut, razinona da hori afaltzeko lan batekin. Eta honekin nik hori tomate saltza bat azpian ero jarri, errex aldera junda, Tomate saltza bat, holan pixkat albakakin ero ondua azpian jarrita. Hori bakarriko lan be? Hau bakarri? Gazta, beldur gabe, botako dugu gazta, holako behi gazta bat, frutzen dana, eta labera. Eta labera hori 5 minutu, ez? Bai, gorritu arte. Denbora, esan dagoa, jarritzen bazue 200 gutxiago, gehiago, 250 gutxiago, eta hau, nahi izan ezkero bai, soplete batekin holan pixkat, erretzea badago, espadukazue, holakori. Baina, bueno, gu, labera daukagunez, labera doa. Eta segitxuan gatoz, imaginatzen dut, ez? Segitxuan gatoz. Batzen gauz. Baina, badago, hola. Miratu duzu? Bai. Ai, jo, eskerrak abixatu ustruz. Zako itxura. Kaula, itxe. Honek errebi dau. Bai, hainbat nik uste baietz. Gure izak, hartasitxak, hemen moztuko zio izkinak, egunaz betzatzen, fla! Baina, uste dut, ez, horrek emaitza honik ez du emango. Ez, bexamela duka, beraz. Bai, bexamela kusu zuen niko lodia, orduan. Bueno, bentsatolan bitxartian, oztu itxen da purtxo bat. Baina, azpia ez pentsa, ez da guain beroa, Ez. Ez. Kontutan izan, gainetik eman diola, Bueno, gure aurreneko errezeta listo dago. Hemen daukazue gure zia zerba eta arrautza tartaleta. Egun azteko eta asti azteko, bueno, moztuko bere gorringo bat eman, ez? Ez dakit. Ezkenin, erre behar dut honekin. Venga, Patria, gorringo harrapatzen duzun erdian. Erdixan, egin gogu. Bai. Ze ona. Ni pres nago, Ale ba. Hau betxu, baina... Nik hemen arrautzetik, apurtxo bat danetatik, arrautza, gazta... Hau, afaltzeko plater bakar moduan. Bai. Hau, ez da, letxua bixat isinean, ero... Ez tozu bihar. Askorik, ez da. Bueno, ja, zaratu ja alaitzen dut, Eta ze hona, limoien, bai... Ikutua. Ikutua, hola, limoien birrindura zia zerbekin batera. Oso ona. Manikontxe, aztelen megaro honetan, beste, barazki jarriendako aproposan, beste errezta bat, leka entxalada. Bueno, zuzendari esaten da, oinaziko gara, gero... Oin. Lehengo ingo berakatz buru bat aluminio paperakin bildu, olixo txorrota bat bota, eta 45 minutuz erre 200 gradutara. Lekak eingo ditugu 4 minutuz egosi eta jarraian sartuko urotzetan kurruskari egon daitezen. Berakatza labetik atarako, erditxa txikitu ingou eta ospina, ziapea, estia eta oliba olio apur batekin nahasiko saltza bat eitzeko. Plater baten jarriko ditugu lekak, almendrak gainean eta saltzakin zerbitatuko dugu. Azkenik izango da olako entzalada epel bat edo. Eta bai, entzaladak ez didanak tomatia eta egaluziakin, baizik eta... Aukera zabala izaten da, eta hemen lekak aipatuta, lekak oinek gabona pasadien ontan, da igure inguru ontan, gabon zarretan ohitura dago matza eta jateko eta hori. Iparraldean, Europako hainbat tokitan, gabon zarretan ohikoa izaten da, urtea bukatzea, urrengo urtean, dilistak jatea. Dilistak ere, leka bat direla, eta azkenean dilistak bat dira aberastasunaren eta ugaritasunaren simbolo ero, eta, dilistak beti den ijan izan die, eta onak diela mundu guztia jakin izan du, eta horrekin ero batu izan da, orduan, hainbat eta hainbat herrialdetan ohitura daukate, gabon zarretan da, dilistak jateko. Entzun dut, baina enak izan. Berezia da, esatez, gabonetan da, aurten etxea lehiotik bota dilistak janditu. Hementxe, berakatza. Labera doia,
aluminiozko paperian bilduta eta olixo apurtxo batekin, 45 minutuan, eta gero egongo da, holan prest dana. Biguna, bai. Hone nola da, Ba, eta nik bintzat, nire familian emakumei asko gustatzen zaien zerbait. Nera bezaroan dauzkon horrek akne granituak eta. Horrek, zenbat aldiz izeban etxera eta junda nire lehen guzinat izea burrukari biltzen ziren, haber zeinek enduko, ara etortzen dira, eta bueno, eta nire bikotea ere, inoiz bizkarrean eratatzen mazaizketero, eta ez da, berakatzakin nik aukera nahiago hartu eta berakatzabian institutu eta horratatzen magma gozo hori gozatzea. Zu usten zara? Ba, utzin behar, zein goduzu ba. Ez eskoa esan, bakizu nola jartzen zaten? Bueno, eta baina, zugat egiten dute, garbi hoteko. Nik debekatu daukan, nire zenarrak ez tozta uste. Ez tozta uste. Bueno, ba, ziape erabiliko Patrik hemen gure ospine olio egiteko, eta ziapea, bueno, antzinako greziarrek eta erabiltzen zuten, erromatarrek erabiltzen zuten, izena, hemen, bueno, erderaz esaten dana mostaza, baina mutak, bebai, frantzesez, hori dator mustiotik, mostotik. Ze, antzinako erromatarrek erabiltzen zuten ziapea antiseptikoa ere bada. Oda, somorrotxoak hiltzen ditu. Eta erabiltzen zuten mustioari, mostoari botatzen zioten ziape aleak, ziape beltza aleak, honek gehiago iraun zezan. Eta gehiago, ardo bat ere egiten zuten, ziape beltzarekin, ziape beltza alearekin, eta noski, horrek. Ziape beltza ez da dit inoiz ikusi duten? Ziape beltza daude, hiru daude, marroia, beltza eta gorria ero dana, eta zuria ero. Eta beltza potente hau da, eta noski horre zaporea ematen zion arduari baita. Eta, bueno, orduan, paseoen gazta ere ontzeko, egiten zen ziapearekin, horreako ore bat, birritzen zen ziapea, eta gaztak ontzeko erabiltzen zen, da moretun ero deitzen omen zen gazta hau, eta noski, gazta horrek ziape zaporea ere izan bezuen. Esaten dute gainera, badago gaur egun saltza bat iten dena ziapearekin da. Mostu ingotzu? Lehengo. Horrek, honek, bainak edo, bueno, lekak, nik egin ditudana da, holan, erditxik mostu putxo bat finauak egoteko, hau 4 minutuan. Badakit lehen, lekak eta, bueno, egosten zela, pila bat, baina... Hortzetatik okerra ibiliko ziren, igual, lehenago, eta espada, ondo... Guk egingo ditugu hori, 4 minutu. Vale. Eta gero urotzetan sartuko ditugu, hori, egon daitzezen holan kurruskari. Lehen, labian sartu dugun berakatza, magia egin jo. Telebistako magia da, hemen atara dugu. Lehen ibiltzen ginen holan granitu eta berbaitzen. Hori zapaldu eskero, atatzen da, eta nahi bauzua, li bat ero egitea, zapore, baratxuri zapore daukala, baina ez izatea horren, estarrian igurtziero pikatzen duen horietakoa. Bueno, hartzen baduzue horrela baratxuria lehenago labean izaten baduzue, erretzen, ero bestela esnetan eguzia duzue. Bueno, berakatza zaborea izango du, baina leunago beti. Eta hartuko berakatz erre honen erdixa, ingo ondo txikitu, eta ingo golako ospinolio bat, ziapeakin, estixakin, berakatzakin, azkenian izango da, oso simplia, hau da, bakarrik, lekak, eta almendrak, baina saltziak emangotza bere gauzia. Hor esaten nahi nintzen, ardo hori ziapea botatzen ziotena, mintzen zanean, da ospintzen zenean, hori saltza moduan erabiltzen zen, eta jatorri izan da gaur egunen badagoelako ospine, ziape saltza bat, eta oinarria hori izan alzan ero ez. Bueno, azken finean, ziapea gaur egungo kaleko postuetan dure janari, ogitarteko bere amerikano oso egiten da, nahi ez faltatu ezin dan zerbait da, gero eta, nik uste hemen sartu da pixanaka, ziapea gero eta ohitura gehiago daukagu, nik gure etxean ziapea beti daukat, segia da, hamburguesak plantxan ero egiten ditu danean, ero noiz etxian guk horrelako Frankfurterako saltxitxak kalitatezkoak, arategien erositakoak, jaten ditugu, niri ziapearekin pila gustatzen zaizkit. Eta, ziape saltza egiteko, gaur egun ezagutzen duen ziape hau Diongoa eta lehenengo idatziak dira 18. mendekoak, eta Dionen izan zen lehenengoetakoa, eta beste bat Italialdean lehenengo idatziak, eta horrek azkenean dira, ziapea eotuta, gehi, holako, ospinolioa da, azukre pixka bat atzen zaio, gatza, olioa, hori beritzen da, eta, hainbat errezeta ezberdin daude,
ezagunenak. Ni hola- Frantzia, Erresuma Batua, Alemania, Estatu Batuak. Ni dausen saltzetatik, ziapia da, Bai? geixen gustatzen gatena, bueno, luze. Bai. Bai. Eta ziaparen alda esan behar, bueno, zoritxarrez lehen mundu gerran erabili izan, gaz mostaza eroselekoak, ziaperik ez zeukala. Ez da ditu zainana nola aurkituko zuten, lehenagotik, bueno, ez da, hilgarri ezanean, baina, bueno, hortik omen datorrela, baina ziaperik ez zeukat. Orduan, ziapea lasai jan, eta erabilizazue, eta, bueno, holan, aragikin, ni batez ere aragikin, gustatzen zait, aragikin egia esan, txerrikikin eta, bueno, pixka noizean baino lan busti onduan eta zora darrera. Patata fregeitxo dut baita. Danakin. Danakin, bai. Ziapiak, bueno, isa dana onartzen dago. Ziapia erra. Baina esan dago, ez dago horren beste oitu oina zigara pixkat, eta ezagunena, diongoa izango zen, hau frantziakoa, gero antzinakoa erakoa, beste hori aletxoekin dana, baina esan dagoa mundua dago, ez ziakin, guk hemen esan dago, ez dago horren beste oiturai, baina Europatik bidaiatzen baduzue, eta hango dendetan begiratu, era pila batetako ziape ezberdina daude, eta, bueno, erra danak. Bai, behitxu, honei emongo zau. Minutu bat... Bai, hola, kuruzari iztatzen dut, hola. Bai. Nik gustat bendan, Nik... Holaxe. Barazkiak eta ero pixkanaka... Egia da, lehen, ni baneukan disko gorrean ero buruan beti dana oso egozita jan, baina urteak... Ke ba? Podoriez, barazkiak gero eta gutxiago inda jaten ditut. Eta, bueno, txikiek, gure txikiek etxean hori ezagutu dute. Barazkia bere, bueno, ez dut esan crunch gordinik. Baizik, eta pixka koska itean, koska imar da. Eta hori ezagutu dute, eta ero inoz da, eskolan pure iten da dana. Atarako ez duzu platero bat, mesele? Bai. Bai, ez dakit, oitxuta Zapala, gauz. sakona... Hori, eskineko. Hau. Bueno, beste bat, ez da dutzu baina. Hori nik atzamarra bituot eta horra seinalatzen nahi izan, Patri. Kontrako esaten duena, gezurra esaten. Betu minimalista eingotz, platera eta, azkenean, hori, entzalada baten definizioa lehen gogunean topa hauen, eta da, edozein barazki, ospinoli batekin, bai. Holan, barazki desberdinak, kasu honetan, barazki desberdinak ez ditugu, bakarrik ingo itxugolan leka batzuk, almendrak ikutu kurruskari bat aukitzeko geixa bondeokan, eta gero ingo dugu olako ospinolioa. Hemen gogoratu daukagula berakatzerrea, dauku ziapea, estia, olioa eta xerezko ospina. Beraz, hau da gure oso askar enjogun leka entzalada. Eta kasuntzan, Patrinen errezeta bai izango zan peganoa, hemen animali jatorriko ezer ez daukago. Ia gustatzen gatun? Baito, ziapearekin, ziapea, azken, 5 egunetan 2 aldiz erabili du, ja. Ostia erabili gaur. Zukero? Osa, bixarko errezetarako? Bihar, ziapea. Ez, bihar makaio ba, ez. Bihar, arroz pastel bat ingo. Bai? Baina ez da arroz pastela zuek uste duzuena. Hori bihar ikusiko duzuela. Beraz, ondo pasata. Eta bixar gauz. Aur.